gaztei ematen zitzaien dena ina. Hemen gaur ez zaie eman. Euskal gazteek 30 urtera arte ez dute alde Nuestros egiten jóvenes gurasoen viven en una vida muy cómoda, unas familias en las cuales les damos de todo y no tienen hambre. Ia 10.000 gazte joan dira 5 urtean. Tienen suficiente con no hacer esfuerzos. Lan postu ere irabazi berko dute. Eta bakarrik 10-etik 2 dutela bere kabuz bizizateko aukera, hau da, emantzipaziorako El aukera. estar en Alemania no está fuera de casa, está en Europa. Coger un avión, en una aerolínea estás aquí. Gazte gehiago joango direla eta diru asko galduko duela Belaunaldi Euskadi. oso bat galtzeko zorian dago euskal gizartea. De que estos jóvenes hijos nuestros van a estar en Alemania para toda la vida. Y que van a estar en Inglaterra, van a estar en Francia, más cerca. Eta zer egin zeintzu dira errezetak? Krisia. Gu beti gaude krisian. Baina nazkatu naiz. Gazteon aukera bakarra ezin da prekarietatea izan. Euskal Herrian proiektu indartsuak sortu dira herrigintzatik. Kulturan, aisian edo euskalgintzan. Baina, bizitzako beste eremuei aurre egiteko? Zer? Ez dakit nun eta nolakoak. Baina seguru badaudela alternatibak. Alternatiben bila hasi eta lehenengo gauza, Gasteizen dudan lagun batekin gogoratu naiz. Okupatu duten auzo batean bizi da, beste gazte askorekin. Ikusita etxe bizitza bat eskuratzeko behar dugula alokairu nahiko altu bat pagatzea eta horrek suposatzen duela soldatapeko lan bat hemen egon behar garela eta ez dakiz zenbat ordu inbertitzea horretan, gero etxe bizitza bat eskuratzeko, azkenan zurrunbilo batean sartzen zara, ez? Lotuta gazteok pairatu behar dugun lan prekarioekin eta bar, azkenean etxe bizitza bat lortzeko era normatibo batean, murgildu bat zara lan prekario batean, ordu pilo bat sartu behar dituzun, eta azkenean bizitzaren zenbait beste arlo asko alde batera utzi. Errekale auzoa Gasteizko kanpoaldean kokatuta dagoen auzoa da, 1959 urtean eraiki zen, kanpotik etorri ziren langilei etxe bizitza bat eskaintzeko, eta auzo honek 182 etxe bizitza ditu, 16 bloketan banatuta, gaur egun gure esku daude 12 bloke ditu okupatuak. Ikusita Euskal Herrian okupazioaren gaia nahiko landuta zegoela, erabaki genuen sortzea bulego bat eta bertan okupazioaren kontua sartzea, baina gero ere negoziazioaren kontuarekin pixka bat lantzen hastea eta alternatiba hori ere lantzea. Okupazioaren bidean ematen dena da aholkularitza tekniko eta juridikoa, abokatuak nola pintxatu elektrizitatea, nola ireki zerragailua, eta gero bestalde bilatzen duguna da ere okupatzen duen jendearen artean elkarlan bat ematea, horretarako dago okupen asanblea bat, eta okupa horiek egin behar dutena da haien artean haien esperientzia elkarbanatu eta gero laguntza eman behar diete ondoren okupatu nahi duten pertsonei. Orduan izango zen emantzipazio bulegoaren atal bat, baina modu batean independientea eta beste helburu propio batzuekin. Ez dugu ikusten pertsona bat okupatzen duena bere etxean eta gero jarraitzen duela bere bizitza individualarekin. Osea, printzipioz proiektu kolektibo baten barruan sortzen da emantzipazio bulegoa eta beraz sartzen den pertsona orok proiektu kolektibo batean parte hartu eta eman behar du bere hazia. Orduan guk zilegia ikusten dugu okupazioa, uste dugulako ez garelako nahi izan menpekoak lan prekario batenak etxe bizitza lortzeko, baizik eta etxe bizitza gure eskubidea badala eskuratzea, eta horrek ez duela, etxe bizitza berak ez duela mugatu behar gure bizitzaren beste hainbeste arlo lan prekario baten ondorioz. Historikoki Euskal Herrian beti landu izan dugu okupazioarena,
baina badaude beste modu batzuk, osea, lortu dezakegu etxe batean bizitzea, ordaindu gabe edo ezer trukean eman gabe eta okupatu gabe ere, osea, badaude beste baliabide batzuk eta modu batzuk. Proposatzen duguna izango zen, bigarren etxe bizitza huts bat daukaten bizilagunekin adostasun batetara iristea. Guk joango ginateke proposamen zehatz batekin izango zela trukean ezer ez ematea, osea, dirurik ez ematea, baina egongo litzatekela aukera zerbitzuren bat egitea edo etxea konpontzea. Azkenengo hilabetetan egon gara barne eztabaida ezberdinak emoten, agian lotura izan ez dutenak, baina bai islatzen dutenak, badela momentua proiektuari definizio gehiago emateko. Betetze fase hori eta gero, oain kokau genezake gure burua trantsizio fase batean bezala, nun benetan hasiko baikara alternatiba sozioekonomiko baten bidean eta bizi eredu eraldatzaile bat martxan ipintzen. Gure bizitzari buelta eman nahi badiogu eta kapitalismo eta patriarkatuatik askatu nahi badugu, uste dugu gure ekonomiaren jabe izatea, badela pieza funtsezko bat, eta orduan ekarri genituen eredu ekonomikoaren inguruan alternatiba ezberdinak, eta horren inguruan egon ginen hitz egiten, eta argi dago egun batean ez dugula ezer konpontzen, eta gerora bai barne mailan hori zelan garatu daiteken, hausnartzen jarraitu behar dugula. Argi daukagu hemen bakarrik, edo Errekale hor bakarrik eraldatzen ez dugula mundua edo Euskal Herria eraldatuko, eta guk ere lan egiten dugu kanpo proiekzio batekin. Nahi dugulako hemen burutzen ari dena zabaltzea, olatu bat izango balitz moduan, eta nahi dugu, guk nahi dugu gure bizitza eraldatu, baina ez gara horrekin konformatzen ere. Etxe bizitza duinik gabe, ez dago bizitza duinik, eta okupazioa bada horretarako aukera. Gainera, modu kolektiboa landuz gero, dirudiena baina ate gehiago ireki ditzake. Lakabe hasiera batean izan zen Bilbon zegoen talde antimilitarista bat, momentu hartan misioaren asuntoekin eta horrela. Elkartu ziren momentu batean bizitza proiektu bat egiteko. Orain Lakaben bizi gara 40, edo 40 inguru, eta daude 10 edo 11 etxe bizitza, eta gero daude beste eraikuntza batzuk ez dira etxe bizitza. Okindegia, ikuiluak, eta gero etxe komuna. Etxe oso handi bat, daukagun hor gure sukalde komuna, jantokia, despentsa, bainuak, garbigailuak eta horla. Proiektu integrala da bizitzarekiko proiektu integrala. Hori bezala ez du bakarrik gai bat ukitzen, baizik eta bizitzarako berrituen guztiak. Orduan, badaukagu hemen bizitzeko, autogestio moduan bizitzeko, badaukagu animaliak, baratzak, gure egurra, gure energia elektrikoa, panel solarrak, ur salto batekin eta haize errota batekin, horrekin lortzen dugu urte osoan energia elektrikoa izatea. Lakabe komunitatea da, eta horrek esan nahi du, edo gutxienez guretzat esan nahi du, ia gauza gehienak komunean direla. Hau da, zu izango duzu, zure etxean izango duzu zure logela, eta zure gauzak izango dituzu, ez da dena komuna. Baina, oinarrizko gauzak, janaria, kotxeak, dirua, eta dena komuna da. Bakoitzak lan ezberdinak ditu, batzuk janaria ikusten dute, beste batzuk eraikitzen dute, eta beste batzuk lortzen dute dirua. Eta hori dena batera jartzen da, eta bakoitzak hartzen du hortikan behar duena. Normalean, kanpoko jendearentzat arraro egiten zaio asunto hori, eta baditu 1000 zalantzaz, baina nola, batek dirua irabazten du, eta zuk ez, eta zuk hartzen duzu dirua, baina besteak ekoizten du barazkiak, eta besteak esnea, eta batek dirua, eta dena komunean jartzen da. Niretzat nahiko gauza simplea da, ez dauka buelta asko. Zonalde hauetan, Pirinioan edo horrela, orokorrean badago jende gutxi bizitzen, baude herriak ustuak iaia, eta horrelako tokietan erreza da etortzea eta proiektuak planteatzea, badaudelako errekurtsoak, esateko badaude errekurtsoak, baina dira errekurtso batzuk ja ez ditugula erabilen nahi normalean. Badago ura, badago egurra, errekurtsoak badaude.
Orduan, horrelako herri batean, 50 pertsona bizitzeko gutxi gora bera, badago behar duzun guztia. Ia. Ez gara autogestioa autosuficiente osotara, baina okindegi bat daukagu, ogia saltzen dugu, ogi ekologikoa saltzen dugu Iruñan herrian batez ere, hortik handiroa lortzen dugu eta falta zaizkigun produktuak erosten ditugu. Lakabeko ogia eta gaietak Iruñako alde zarrera ere iristen direla kontatu didate. Katakrakera. Liburu denda bat bakarrik zela uste nuen, baina askoz gehiago omen da. Tokia proposa izan daiteke lanaz hitz egiten hasteko. Katakrakeko kantinan egin dugun apostua da produktu ekologikoak eta bertakoak ekartzeak edo lantzearenak. Baitugu lankide ezberdinak proiektu ezberdinak zeinei erosten diegun. Izaten dira adibidez gurekin batera ziren Aguneko arrautzak, nekazarien aletik Aingeru Tabar eta Lastotan kooperatiba, Lakabeko gaietak eta ogia ekartzen digutenak. Beraiek dira gure babesle eta gure salbatzaile askotan eta gu ere pentsatzen dugu suposatzen digula nahiko aurpegi erosleen ganakoa. Gure apostua da beste kooperatiba txikiekin batera lan egitea, batez ere elikadura subirautzaren bidean, herri bezala, auzo edo talde bezala asko zindartsuago egiten gaituelako, eta batez ere ateratzeagatik ekonomia sistema eta nazioarteko multinazional handien bideetatik. Igual oso lehorra da horrela ez datea, baina Katakrak da tresna bat, eta da parte asko dauzkan tresna bat. Orduan eragin nahi du liburuekin, eragin nahi du elikaduraren zikloekin, eragin nahi du bereziki baita ere areto batekin gaitasuna ematen duena ekitaldi oso desberdinak antolatzeko, eta baita ere oraingoz nahiko modu lausoan, baina agian epertainera modu indartsuagoan mezuak edatzeko. Politika egin ahal izateko espazio publiko bat dela liburuetatik eta ostalaritza inguruan, ostalaritzak eskaintzen dituen zerbitzu guztietatik abiatuta, Iruñerrirako pixkat gune politiko bat izan daiteke. Enpresa politikoa dela zalantzan jartzen dituelako oro har funtzionatzeko dauden moduak. Hau da, horrelako kasi subirautza ariketa bat, ez? Alegia, ordutegiak guk erabaki behar ditugu, ez? Edo oporrak nola banatu guk erabaki behar dugu. Hor egongo dira beti dinamika asko hiriarenak edo sektoreenak indartsuak direnak, baina zuk izan behar duzu azken hitza, ez? Zuk izan behar duzu azken hitza kafetegian saldu nahi dituzun produktuetan eta prezioetan, gauza bera liburu dendan izan nahi dituzun liburuetan. Orduan, gauza bera, hemen ez dago, hemen jende guztiak diru kopuru bera irabazten du, lan ordu kopuru bera dauka. Beste apostu garrantzitsu bat izan da prezio eskala bikoitza hemen, gure kantinan. Honek esan nahi du, eguerdiko menuan, eta eguerdiko menua pentsatuta dela eguneko jatordu nagusiena, eskaintzea bi preziotan. Bata limitea jartzen dugu soldata 1.000 eurotan daukaten entzat. Orduan hortik berakoak izango lirateke prekarioak eta eskatzen dute ordaindu ahal izatea prezio prekarioan, ez erakutsik gabe bakarrik konfiantzan oinarrituak, eta bestea izango zen prezio arrunta 1.000 eurotatik gorako soldata duten entzat. Katakrak zer da, baita ere maila horretan hipotesiak egiten dituen tresna bat, ez? Tresna bat ikusten duena, dagoela lotura bat, ez dakit, Espainiako kartzela batean modu arraroan hiltzen den preso baten eta Mediterraneoa zeharkatzen duten pertsonen artean, ez? Hor badaudela gauza komunean, ez? Eta gauza horiek detekta daitezkeela, gauza horiek sozializa daitezkeela, dinadau batekin gure erakusle joan, ez? Orduan, aukera daukagula mundua gure modura aurkezteko.
horrelako lan proiektu batean parte hartzean konturatzen zara askotan mugimendu sozialetan eztabaida baino egon direla tabu asko, ez? Esaterako lanaren ingurukoak, ez? Orduan, hemen bazen, ni sartu nintzenean, ez? Kide batek erabiltzen zuen metafora zen ez du zentzurik egunean zehar kotxeak egitea lantegian eta gero gauean kotxeak errotzea manifestazioan, ez? Orduan, konturatzen zara, esaterako liburu denda bat izan nahi baldin baduzu, saiakera landuko duena bereziki, edo beste modu baterako liburu denda bat, hori ezin dela bakarrik militantzia orduekin mantendu. Eta mantentzen bada, ez dela erabat egia. Hau da, edo zu rentista zara, edo beste leku batean lan egin da bilan dauzkazu. Hori ongi egiteko. Artesi proiektue martxan jarri baino lehen sortzeak uzen duda guztiak eta inguruen partekatzen gendu zenien edo batzuk esatuzkoen zelan sartuko sariolako proiektu baten edo kriston inbertsioa izin alda. Baina, gero baiguen beste inguru gertu bat esatuzkune neska, aurrera, azkenien txarren ofizio bat ikasten duzu, ez? Eta orduen, pentsago gendu, dana dau irabazteko orduan, ez dau besterik. Kasualidades ezagutu gendun Ibarko azkenengo tapizerue, Serafin bera, eta, berakin adostu gendun ofizioa berak erakutziko eskula, eta gero guk ofizioakin jarraituko gendula Ibarren presente egoteko, ez? Azkenengo 20 urtietan edo 30 urtietan bai egon diela 5 tapizero Eibarren, baina astiro edo desagertzen jundie, hiltzen jundie edo produkzio beruz junda, orduen berak geratzen azkena eta 82 urtekin ja jubilatzeko desietan euen. Orduen berakin tratu egin gendun 3 hilabetez egongo ginela berakin ikasten buru belarri eta berak erakutziko eskula ofizioa bera, ez? Hasieratik amaierara. Egize da pentsago inule aukera oso ona zala, batez be guk kudeatzeko, guk gure denbora, guk gure lana kudeatzeko aukera emoten dauzkulako, ez? Horren arire bai, kooperatiba izaera aukitie proiektu honek bermatzen dozku etorkizun baten bebai, gaur egun eta etorkizun baten estruktura horizontala mantentzie, elkarlan egotie, alkar ikastie egunerokotasunien, talde izaera hori bebai mantentzie, eta guzti hau ez dator kasualidades, kooperatiba ereduek inguruen aukindogu zen arren, egia da bebai laguntza aukindogula kanpotik, kooperatiba zergatik eta zertarako sortu edo erabili, ez? Bai COP57 inguruen dabilen gentien laguntza, eta bebai sortze prozesuen edo hasten dabilen olatuko elkartien laguntza bebai. Guk esaten dugu, eta horregatik planteatzen dugu, bigarren olatu kooperatibo bat edo egin behar dela kooperatiba izaera eraldatzaile hori berreskuratu beharko luketela. Gaur egun hein handi batean, gure ustez behintzat, galdua dagona. Eta horregatik aia, ekonomia sozial eraldatzaile ereduan funtzionatzen dugun kooperatiba, elkarte, beste kolektibo, beste enpresa mota batzuk, sare bat sortzen, olatuko bizena duna, garrantzia ematen diona proiektu guzti hauek, hau da, ekonomia sozial eraldatzailean sortutako proiektuak izan daitezela proiektu kolektiboak, ez behar individualetatik sortuak, baizik eta behar kolektiboetatik sortuak. Bai, gure dugula berez bultzatzie, berrerabiltzien filosofia bera, ez? Azkenin urtietan, oitu gaitue konsumo eredu batera, estan jasangarri zen inundik inora, ez? Oitu gaitue erosi, bota eta erostera, eta hori aldatzeko be proiektu honek balio dau, ez? Gure gurasuen epokan oindala azkenien, 20 urte inguru, beste eredu baten konsumitzen zabien, ez? Azkenien erosten zabien altzalizek ziren praktikamente bizitza guztireko, eta azkenen urtietan hori aldatu danez, guk gure ekarpen txiki bat egin nahi dugu proiektu honekin.
merkatua dago, merkatu horretan salerosketa bat egiten da, eta merkatuak behar batzuk sortzen ditu, eta horren arabera sortzen die proiektuak, sortzen da ekonomia, ez? Hortik aparte da, hau da, jendarteak ze behar ditu, lehenengo identifikazio lan hori egin behar da, eta hortik abiatu benetan ze proiektu behar ditugun gure inguruan. Badeko guz ofizio pila bat galtzeko zorian dauzela, eta gaztiok aukera paregabi dekogu bertan bizimodue duin atarateko, ez? Junbi herrien, gaur egun bultzatzen gaituen teknologia barrien lan mundura. Ekonomia sozialera aldatzailea, esan dut, eredu bada, ez da sektore bat, hau da, ez da bakarrik arlo produktiboa hartzen duna, baita hartzen ditu kontsumitzaileak, herri mugimenduak hartu ditzake, zergatik ez jaietan egiten den, ekonomia txiki hori jaietan sortzen dena, guzti hori sartu daiteke ekonomia sozialera aldatzailean, eta hori da ere eraldatzaile bihurtzen duna, hau da, ez da bakarrik arlo produktiboa, baizik eta jendartean eta pertsonen bizitzan barnebiltzen dituen aktibitate eta esparru guztiak hartzen ditu, ez? Guretako gerra nagusia edo bataila nagusia da eredua zentroan, alternatiben zentroan. Eredu ezberdin hori alternatiben zentroan jartzen nahiz eta txikia izan. Zen kontua ikusten dugu, badaudela beste ekonomia del bien komun eta horrelako beste edo NER Groupek planteatzen duen eredua, nahi dute hori zentroan jarri. Hau da, zerbait ezberdin egin nahi baezu, hau da, kapitalismo baino sozialki responsablea egin nahi baezu, baituzu eredu, hauek guk esaten, ez. Osea, hori kapitalismoa pixka zuritzeko ereduak. Guk plantatzen duguna beste eredu hori, zentroan jartzea, eta haunditzen dijoan ere moduan aldatuko du asko ingurunea. Eredu berri honetan komunalak izugarrizko, osea, garrantzia zentrala hartzen du. Eta pixkanaka komunal gehiago onda dira, eta pribatua gero eta txikiagoa, ez? Baina da globo batzu eta da globoak, osea, ze globo haunditzen dezun. Kapitalismoa bera sortu zenean 15. mendean, 13. mendetik kapitalista, oso eredu txiki baino kapitalistak bat zeuden, Europa guztian zehar, gero hori egin zen orokortu. Gu planteatzen duguna, berdina, gaur egun eredu bezala planteatzen duguna, nahiz eta oso minoritarioa izan, etorkizuneko ereduaren ernamuina izan dadila. Herri mugimenduek badaukate bide horretan ere aurrera egiteko aukera, ekonomia egiten dute, berez, askotan kontziente ez badira ere ekonomia egiten dute, eta kontua da horretaz kontziente izatea, eta aurrera begira ere beste hainbat tresna erabili ahal izatea beraien helburuak lortzeko. Zenbait arlo ez ditugu borroka esparru kontsideratzen. Askotan, helburua lortzeko bidea hazten dugu. Ideia indartsua da hori, herri mugimenduek ere alternatiba ekonomikoak bultzatu ditzakete. Herri gora proiektu etorri zaiburura. Euskalgintza, tokiko garapena eta elikadura burujabetza ari dira uztartzen. Guretzat sekulako herrigintzarik eta bada, eta hor bere espresiorik zuzenean ikusten da, ez? Nafarreko aldeko nekazariekin edo produktorekin, ekoizleekin biltzen gara, eta bertan egiten duguna da saski batzuk konfekzionatzen ditugu edo prestatzen ditugu, ez? Ordune produktu horiek eskuratzen ditugu produkzio presio batean, eta egiten duguna da saski horiek banatzen ditugu Euskal Herriko txoko ezberdinetatik merkatu presio batean, ez? Zergatik merkatu presio batean horre egiten duguna da gainbalio hori eranzten zaio euskarentzako 25% banatzen delako, ez? Egindako ekarpen ekonomikoa euskalgintzako eragile horiei izan da 3 urte hauetan zehar 300.000 euro ingurukoa, ez? 3 proiektu ezberdinetan banatu da etekin hori, bat euskaraz bizi eta ikasi nahi dut proiektura joan da, zati bat, bestea ikastoletara eta bestea aekarentzat izan da, bertako aekarentzat.
Eta, diru horrekin, hainbat gauza egin ditugu, baina adibidez, ikasleentzako, bertako ikasleentzako beka batzuk sortu ditugu, eta horrek ere lagundu du bertako helduen euskalduntzea indartzera. Lekeitio batean, Leitza batean, Lodosa batean, Bergara, Arrigorria, berdin zaite lekutan, Euskal Herriko txoko ezberdinetan, haude bolondrez gisa lan egiten duten, edo proiektu honetan sinisten duten pertsona asko eta asko. Orduan datu batzuk ematearren, pasaden urtean 200 herritara edatu ginen, 700 banak eta gune baino gehiago ere jarri ziren, eta orduan esan dezakegu badaukagula sare zabal bat. Errigorak eman duen ekarpen ekonomikoaz gain, garrantzitsuagoa da eragileak eta jendea norbanakoak elkarlanean jartzea oso ona izan dela. Ez da momentu puntual batean izan, gero urtean zehar ere lanak amankomunean egin ditugu eta elkarlanean. Eta nire ustez guztion artean Euskal Herria euskalduntzen aldugu eta Euskal Herriarekin batera Erribera ere euskaldunduko dugu. Gure helburu nagusiak alde batetik euskara bultzatzea da, baina burujabetza elikaduran sakontzea, ez? Claro, Txinatik eta Perutik ekartzen ditugun produktu horiek presioetan askoz baxuagoak dira hemeneko izten direna baino. Hemeneko izten direnak gero gainbalio bat jartzen zaie bitartekari espekulatiboak daudelako, ez? Errigora hori hautsi nahi du. Errigorak egin nahi duena da saiatzea ahalik eta bitartekari gutxien egotea eta presio justu batean produktu horiek eskuratzea, ez? Etxalde, nekazaritza iraunkorran aldeko mugimendu bat da. Baserritarrak erdigunean ikusten dituna, gu baserritarrak gehalako, baina ikusten duna ez dela bakarri baserritarren gauza bat, ez da? Gizarte osoan kontu bat dela, eta azkenian ikusten dena baita ere ez baldin bada gizarte osoa elkarrekin juten eta aliantza sistema sortzen ez dagoela zer eginik. Gu hasi ginen duela 3 urte, langabezian geunden, baina gainera ikusten gendun lehenengo sektorearen egoera zein zen momentu horretan, eta ikusi gendun behar izana gazte modura gure ekarpena egiteko arlo horretan. Eta egin barreko lehenengo neurria apur bat sektorean sartu ikasi momentu honetan, 77 inguru banatzen ditugu, eta badugu negutegi bat 2000 metro karratu dituena, eta esan dezakegu, denbora behar dugun arren, proiektua egonkortzen hasi dela. Herri honen autogestiorako elikadura burujabetza horren bidean, azkenean gure aletxoa ere jartzeko, kontzientzia bat, areagotzen ari den kontzientzia bat suspertu nahi dugu, bertako produktuak berton egin eta berton kontsumitzeko arena. Eta esan genuen, zergatik ez egin euskal garagardo bat, bertako lehengaiekin ekoiztua, bertan ekoiztua, bertan behintzat dirua hemen bertan gelditzea, bai inpostuetan, bai lana emanez, eta gainera euskaraz hitz egiten zen garagardo bat. Guretzako ikusten dugu elikadura burujabetza behar izan modura. Herri modura bizi irauteko behar izana. Itzela da ikustea zelan Euskal Herrian saltzen diren produktuen gehienak kanpotik etorria diren. Zer eta elikagaiak. Herri batek bizi irauteko behar duen lehenengo kontua. Azkenian elikadura negozio bat bihurtu dutela. Eta guk aldarrikatu nahi duena da ez dela negozioa, baizik eta dela gure eskubidea, denon eskubidea dela gure elikadura, elikadura osasuntsu bat. Ez da nekazarien kontua bakarrik, ez da gure kontua elikagai batek milaka eta milaka kilometro egitea Euskal Herrira heltzeko, ez da gure kontua bakarrik hor bidean erabiltzen den bai plastiko, bai petroleo, bai erabiltzen den guztia, ez da gure ardura, hori gizartearen erantzunkizuna da.
Gure erantzunkizuna da ekoizpen alternatibo batzuk martxan jartzea herri honetan, baina horren kontsumoa eta horren sostengua herri osoarena izan behar da. Benetan, alternatiba bat izan nahi baldin badugu eta benetan gaur eguneko ereduari buelta eman nahi baldin badiogu. Eta kontziente izatea azkenean indar hori badugula, ez? Eta baliabide horiek baditugula. Jende guztia hariko bazan bertako produktuak kontsumitzen, geroz eta enpresa gehiago sortuko liratezke hemen, geroz eta lanpostu gehiago osatuko liratezke, eta azken finean danon artean elkar elikatuko gineateke, ez? Orduan, garagardo soil batekin ere hori lortu alda. Euskal Herrian kontsumitzen dena pila bada, eta momentu honetan mugitzen garena oso, ez dakit, euneko izango, baina 0,00, orduan benetan asko dago azteko, eta asko hasi gaitzezke, eta tokia dago garagardo gile askontzako. Gauza da, kontsumo aldatu behar dela, ez garagardo horren merketara eta bertako kalitatezko produktuetara. Gainera ez da bakarrik, dirua ez dator bakarrik guk saltzen dugun garagardo, guk jasotzen dugun diru hori, ez? Horra azkenean, lehen gaiak produzitzen ekoizten ditsunak dauko hortik diru sarrera bat nolabait, ez? Bultzatzen dugu hori. Guk esaten dugu arma politiko garrantzitsu bat dela kontsumoa azkenean, eta guk erabakitzen dugu zer kontsumitu eta kontsumitzen dugun horrek zer emango dion indarra. Orduan, elikadura burujabetza alde hortatikan, kontsumitzaile bezala baita ere garrantzitsua da, azkenean zuk ikusten duzu, nahi duzun kapitala erdigunean jartzen duen sistema hortako enpresa bat, edo dena dalakoa finantzeatu, azkenean hori da egiten izan, eta horre bizia eman, edo nahi duzun, zure herrian alde, herri nahi duen beste eredu batian ekoitzitako gauza batzui, indarra eman, ez da? Kalitatezko produktu bat, beti garestiagoa izango da industrialen sistema hori baino, orduan nahi genuen ikusi benetan errealitate hori eman daitzekeen, ez, Euskal Herrian. Gauza da, hitzez esaten dana, baina benetan kontsumo hori emango zan, guk sinisten dugun modu hortan. Bai, gaur eguneko kontsumo eredu honek nora eraman gaituen, eta hasi beharko gara guk gure eredu, ez, kasu honetan saskietatik hasita, gorpuzten joan borko gara proiektu hori eta gaur egun dugun kontsumo eredu horreri buelta eman beharko diogu. Ez da erraza izango, sistema kapitalistak bere sare guztia martxan duelako, baina purka txikitasun horretatik saretzen joan beharko gara. Bai, ekoizle eta kontsumitzaileen arteko harremaneako nik uste gaur egunean igual hola ezagunena edo gehiena entzuten duguna izan daiteke hotzaren sistema, ezta? Gauza ezberdintako, baina nik usten dut ez gehala hortan bakarrik gelditu behar, baita ere hor dago jangelan kontua, elikagai bankuen kontua, nik usten dut azkenien gure helburua izan behar dula harreman hauek egitea esparru guztietan, ez gelditzea bakarrik hotzaretan edo merkatuan edo nik usten dut erosten dugun bakoitzean edo ekintza hori egiten dugun bakoitzean eskatu behar degula klabe berdinetan jutea, ezta? Azkiena aukera bat da, baina aldi berean zailtasuna baditu eta kontsumitzaileari asko eskatzen zaio. Asko eskatu baino, zer jango duen planifikatu behar du, eta badu konpromesu maila bat. Eta benetan asmoa baldin bada gure herria bertako produktuz hornitzea, saskien bitartez bakarrik ez dugu inondik inora lortuko. Orduan denbora beharko den arren bestelako proiektu batzu jarri beharko dira martxan, benetan urratsak ematen joateko. Imaginatu, zer pasatuko litzateken, azkenan gure inguruak, gaztetxeak, txosnak, honetara abiatuko balitzatekezken, azkenan bertoko garagardoari bultzada eman, pentsatu, azkenan gu botere hori daukagu eta botere hori baliatu behar dugu. EHZ-etan kontsumitzen diren produktuak edo denak bertakoak eta edo ekologikoak dira. Hemengo ahnoa eskaintzen dugu EHZ-etan eta hemengo garagardoa. Oraindik ez gira iritsi mailara nun dena edarietan bertakoa den. Zenta gure hornitzaileak ezin dute produzitu 10.000 pertsonentzat 3 egunez.
Baina hori bultzatzeko behar presioan sartzen ditugu hemen garrajerdoak eta besteak, eta hola jendeak normalki hautatzen dute bertakoa eta segitzen dute horrekin orduan. Tomateak bali madira festivalean, hemendik heldu dira, hemengo negutegietatik. Hala, uste dut, sobera urgun joan gabe, hemen berian baditugula gauza hainitz produktu, eta horiek baliatuz, horiek eskainiz jendeari, laguntzen duzu bertako ekonomia, hemen berian banatuz, eta hemengo baratze zaintzak, laborariak, nekazariak, uste dut hor zinez lokalki ari girela, edoki sok marka badan egozun umeid labela bat, nun behaz araudi batzuk respetatzen diren, behaz ostean ezan dut produkzioaren neurtzea, ditez aldatu organismorik ez ukaitea, bertako janaria ukaitea, eta erakustea zinez bezeroei nola bazkatzen ditugun gure kabalak, gure animaleak. Urtean zer, 50 bat jende EHSetan implikatzen dira, eta gero 3 egunetan 600 eta 700 laguntzaile implikatzen dira EHSetan, hori kopuru handi bada, eta hortaz bizki arro gira zen, eta laguntzaileak gira gure oinarri. Dena behar da egin, hemen dira bakarrik pentzeak, eta gaztelua, baina gero dena behar da antolatu. Eiek, festivalekoek antolatzen dute hori dena, eta guk egiten dugu, eiek ilan, bizta dena. Ez dugu festival baket egiten kontzertuak antolatzeko. Kontzertuak antolatzeko badira beste gauza batzuk, baina guk ez gira horretan festival bat antolatzen dugu, festival anitza, 3 egunez, eta oartu gira zinez talde engaiatuak edo kalitatezko taldeak erakarriz berdin koherenteagoak izanen girera gure buruarekin. Zenta azkenean nahi dugu mikrogizarte ideal bat sortu, baina ez ari musika talde komertziarekin edo irratian pasten diren taldeekin ez du zentzurik. Hori gure sisteman da, gure sistema gure kontsumitzeko moduetan sartu da, eta hortik nahi dugu atera, gizartea eraldatuz, hortako hartu dugu biogune hori, lehen erabiltzen gintuen komun kimikoak adibidez, eta lehen urte batean erabaki zuten 2 edo 3 komunidoak eraikitzea, dira egurrezko eraikin batzuk, eta barnean emaiten da zerrazaia, eta horrekin gero biltzen dugu zerrazaia eta pixa eta guzti. Emaiten ditugu berziklatzeko hori da pixkat funtzionamendua, Brigada Berdeak txandak egiten ditu festivala denboran biltzeko eta hori funtzionatzen du, zenta laguntzaileekin bortxaz funtzionatzen alda. Festivalak frogatu du 20 urtez hori posibedera 3 egunez edo 3 hastez elgarrekin bizitzea eta holako kontsumo edo sistema baten barrutik kanpo izaitea. Egan nahi du gizarte eredu berri bat sortzen alduela politikoki, ekonomikoki, sozialki, kulturalki. Orduan posibeda zenta guk egiten dugu 3 egunez eta zuek ere parte hartuz. Orduan ez da utopia bat, baina errealitate bat da guretzat. Uste nuena baina askoz proiektu gehiago daude Euskal Herrian. Etxebizitza, lana, elikadura, kontsumoa eta EHSetan euskoa ere ezagutu dut, moneta soziala. Azkenean gustatu edo ez, diruaren arazoa beti dago. Ezta? Euskoa tokiko moneta osagarri bat da. Tokikoa zenta Ipar Euskal Herri osoan erabiltzen alda, mauletik endaiara, eta osagarria euroari osagarria baita. Beraz, euro bat, eusko bat, gauza berdina da. COP57 da finantza zerbitzu etiko eta solidarioak ematen dituen entitate bat, ez? Horrek esan nahi du dela tresna parabankario bat,
printzipio mutualistak eta autogestionatuak eta demokratikoak dituenak, eta beraz, bere oinarri sozialak erabakitzen dugu, bertan sortzen den aurrezkia nola sustatu eta nola kudeatu, eta ze mailegu mota diseinatu ekonomia sozial eraldatzaileko proiektuak finantziatzeko, ez? Gaur egun, Euskoa Europako 3. tokiko moneta da. Alemaniako Kingauer eta Inglaterrako Bristol Pounden ondotik. Baditugu gutxi gora bera 400.000 eusko zirkulazioan. Eta Euskoa erabiltzen alda gutxi gora bera 550 komertzio, enpresa eta saltegitan. Nik uste Euskal Herriko langileok eta herri sektoreok gure aurrezkik erabili beharko genituzkelak guri interesatzen zaizkigun proiektuak aurrera ateratzeko. Horregatik, inbarko genukena da aurrezkiak hartu, utzi, COP27 bezalako erakunde baten eskutan, bertan kudeatu eta proiektuak finantzatu. Baina proiektuak, bertakoak, Euskal Herri desberdin bat eta hobe bat eraiki ahal izateko. Txanpon sozial baten lehen helburua edo tokiko moneta batena da ekonomia bertokiratzea. Txanpon hori lujaldean bertan aldatzen denez bakarrik, epe ertain edo luzera helburua da aldaketa horien bidez lujaldean bertan ekonomia garatzea eta berdin enpleguak sortzea. Ostatu batek Euskoa erabiltzen balin badu, berko ditu Euskoak berrerabili bere hornitzaileak ordaintzeko. Belgikako garagardo bat erosi ordez, joango da tokiko garagardo bat erostera. Ez ditugu onartuko banatzaile handiak, Carrefour eta horiek bezalako banatzaile handiak. Eta bestetik, bertako laborantza egikoia eta laborari txikiak sustengatzeko, ez dugu gure sarean onartuko laborantza industriala edo lurretik kanpo den laborantza. Orduan Euskal Herrian orain arte 700.000 euro jaso dabez bertako zerbitzu bazkideek mailegutan, eta bertako bazkide laguntzaiek aurreztua ez 200.000 euro baino gehiago, ez? Finantziatutako proiektuen artean badau boga garagardoa bera, asaken lan vertikalak egiten dituenez, estatu mailan izango da gaur egun kooperatiba oso potente bat. Bankuetan eta aurrezki kutxetan, aurrezki horiek erabiltzen gure langileon aurrezkiak erabiltzen dituzte, beraiek nahi dituzten operazioetarako. Normalean gainera espekulazioan oinarritutako operazioak beraien helburu bakarra kapital metaketa da. Baina COP27 bezalako zerbitzu finantzieretan bultzatzen dutena da beste ekonomia mota bat bultzatzea. Hortan hasi behar dugu, orain arte itzi dugu beste batzuen eskuetan, hori ezin da pasau hemendik aurrera, hori aldatu behar da eta gure eskuetan dau hori aldatzea. Azkenean gu gara proiektu gestionatzen dugunak, baina ez bakarrik proiektu gestionatzen dugunak, baizik eta etorkizuneko proiektu horrek, sortuko dien proiektu horrek nola eta ze irizpidetan sortuko dienak esaten da bienak, ez? Egia da, gure esku dago. Gainera betiko kooperatibagintzaren alternatiba da ekonomia sozial eta eraldatzailearen planteamendua. Baina, denok ezagutzen ditugu enpresa kapitalistek bezala funtzionatzen duten kooperatibak. Merkatu logikak ezinbestean konpetentzia dakarrelako. Beraz, aspalditik dator eztabaida. Merkatu alternatiboa edo merkatuari alternatiba. Hasieratik genukan buruen apurbet hortu ondo proiektua sana, ez? Da, hasiera baten zeukan 3 zutabe moduan esaten genion, ez? Sala, hortue, etxe bizitza eta gaztetxea. Eta, bakoitza zen, hori autogestioan esparru bat, digamos, ez? Gero, hasi ginen apurbet, asamblada hausnartzen, da, gaztetxea,
gauzamen jende pila, deko arazo komun batzuk, ez? Segatik ez gara apur betaratago joango eta autogestioa bez, segatik ez dugu zabalduko gure beste espazioetara, ez? Gazteo deko guzan arazoak autogestioaren bidez konpontzeko, ez? Eta horan sortu zen Inizitu Musika Elkartea, gero talde komunala, apur bet, asamblada politikoa, irrati talde bat, kalerki antzerki taldea, komunala esan moduen, da apur bet autogestioa esparru erlazio ekonomikoetan oinarrituta edo esparru hortara eroatea. Gure bizitzaren kontrol hartzea, gure bizitzan egiten ditugun bizitza ditugun gauzak gu geuk zuzenean egin, gu geuk zuzenean sortu edo produzidu. Eta oin dekogun erdigunea da biltegi komunala, orduen lantaldeakoitzak sartzean egiten dauzen gauzek, eta gero kide bakoitzak hortik hartuten dugu nahi duena. Orduen ontzeko guarrantza talde bat, eta hor dugu kongeladora eta arrainakaz, dau perretxiko talde bat, dau konserberan maskilun Seberion gauz konserbaten eta hor konserbak iten dauen talde bat, dago Arriekaz talde bat, dago Garagardo talde bat, eta ontsa gabiz, gure bitzaren beste esparru batzu bai, geure ganatzen ditugun mekanika, deko traktore bat, zer gau lurrepe badeko guz, 5 hektaria frutarbolakaz, labrantza lurrekaz, pastuekaz eta. Produkzio talde horiek ez dauki helburutzat merkantziak produzitzea, baizik eta komunalarentzat da guretzat dan balio bat produzitzea. Osea, komunarentzat, ez? Danontzat. Orduan, gure jarduera politiko-ekonomikoa esan dezakegu da elkarren emotea. Ondo bizitzeko planteamendu bat, gaur baino hobeagoa zikiren, eta izen guk ekingo dugu gure botere propioa eta guk kudeatuko dugu. Boterea agian ez modu abstraktu baten ulertu, baizik eta botereak, gaitasunak, ahalmenak, zelan gai garen osatze lortuteko, eta guk zuzenean gaitasun horiek guk kudeatzen. Hau da, aukitea kalazin purearen boterea. Aukitea 200 kalazin pure hor neguosorako eta edo kamionetat eukitea, edo momentuz botera nahiko murritza da. Gai gara kamionetat erosteko merkatuan eta modu komunalen erabiltzeko. Hau da, bakarrik erabilera da komunala. Baina denporagaz, gure asmoa da, gai izatea, hautze bagaiz mekanikan sartuten, osake kamioneta konpondu alizateko botere hori, gaitasun hori behar guk eukitea, denboragaz, kamioneta egiteko gaitasuna guk ekitea bai. Osake, gure realitatearen prozesu guztia, hasieratik amairara, gure bizitza osoa gure baitan hartutea. Kapitalaren logikaren baitan, baude maila ezberdinak. Historikoki langilegoa izen da, bakarrik eukin dau bere lan indarra, produktu bat produzitu ditu eta bere jefearen patroiaren bitartez, patroia saldu izan du eta salmentaren zati txiki bat eman izan dio langileari. Gaur egungo planteamendu kooperatibistak egiten duena da langilegoa eskalaz, kontestu kapitalistarren eskalaz igo eta bitartekari bat izan barik saltzen duena merkantzia langilea bera saltzea. Baina barneko logika berdina da. Langilego hori logika astartuaren menpe dago, kontrolatzen ez duen merkatu horren menpe dago. Langile horrek ezin izango du nahi duena produzitu. Produzitu beharko du saldu dezakena. Horren egun ez da gai izango kontrolatzeko bere bizitza. Trokea guk ulertzen dugu transakzio bat bezala, non pertsona dira objektuen ordezkari, eta objektu horiek ekibalenteak diren inean, transakzio hori ematen da. Harreman horretan ez daude pertsonak, jokoan daude objektuak. Ni zugaz jartzen az harremantan, zuk objektua daukazulako eskuartean. Orduen berez, zuri zer pasetan ez da, ni nahi dut zure objektua. Eta zu objektua, bakarrik nirearekiko ekibalentea denean, orduan ematen da transakzioa. Ekibalentziaren gerra baten gauz beti trukearen logikan, ez da. Horren zelan gara kapazan, ez zuk dekozunaren arabera, baizik eta zu zarenaren arabera harremantzen. Hau da, ahalmen horiek, zelan botere horiek, izan daiteke produktu bat, izan daiteke laguntza bat edo, zelan garen kapazak horiek gure artean elkarre moten, zaindu nahi zaitu dalako, ez daukazulako zezero eskuarten emango diasuna, eta hori komunalaren printzipioa. Orduan zer? Bizitza erdigunean jarriko duen ekonomia bat? Hau ez alda feminismoak aldarrikatzen duena.
feminismoak esaten duna da, ekonomia edo mundua orokorrean dagoela planteatua izeberg bat balitz bezala. Non bakarrik goiko partea da ikusi egiten dena, espazio publikoan jartzen dena, eta hori dela baloratu egiten dena eta estatusa ematen dizuna zure egunerokotasunean. Baina goiko puntita hori dagoela sostengatu azken finean azpikaldean dauden harreman sozial, jarduera eta denbora kupo erraldoi batzuengatik. Orduan, azpian dagoen guzti horri, deitzen zaio, edo zaintza espazioak, edo atal informalak, edo espazio pribatuan, edo beste nola baiteko tokietan gertatzen diren ekintza eta jarduera multzoa. Orduan, ze gertatzen da? Horrek ere bai baditula bere ondorioak egunerokotasunean mundua ikusteko garaian. Ze baloratua dena eta horren arabera bilatu egiten dena, da espazio txiki horretan gertatzen diren gauzak. Eta gainontzeko guztia delegatu egiten da beste pertsona, egoera edo eremu fisikoei. Karo, goiko partea, bekoa parteari begiratzen diogunean eta esate dugunean, ostras, honi igual ere kaso egin bartzaio. Hemen ere, honi kaso egiten bazaio ere bai, sortu daitezke beste harreman eredu batzuk askotere potentzialidade gehiago dakatena, ke guapo, ez? Eta hasten gara bekoari begira. Eta askotan egiten duguna da, bekoa goikoa balitz bezala tratatu. Eta estrapolatu hemengo neurketa ereduak beko parteari, eta esan jazta. Ze gertatzen da, zaintzak, opresioak sortzen baldin baditu, zaintza baldin bada emakumea esklabizatzen duen eredu bat, zer egingo dugu? Jarriko diogu soldata bat, eta horrela konponduko da arazoa. Eta hori azkenean da, zaintza hori monetarizatzea. Eta goiko esparrura eramatea, kuantifikatzea eta kitxo. Problematizatu behar da zaintza noski, baina ez da arazo bat. Osea, da guztion artean berkokatu behar dugun ezaugarri bat. Eta ez da ere salbazioa. Da beste elementu bat gehiago gizartea eraiki eta gure buruak berreraiki egiten dituena. Orduan, ekonomia feministak planteatzen duna da goazen buelta ematea eta goazen interdependentzia eta ekodependentzia, hau da pertsonen arteko dependentzia ez dela menpekotasuna. Eta ekodependentzia era positibo batean ikustea. Eta hori indargune modun ikustea. Orduan, hortikan planteatzen dutena da, erdigunean egon behar duen, ekonomian eta orokorrean, errealidadean erdigunean egon behar duena, ez duela izan beharen beste zelan eredu izan behar dugun, edo ez duela izan beharen beste moneta edo renta, ez? Horren adibidez esaten da pila bat, renta basikoa da askatuko gaituena, ez? Hori erdigunera. Hauek planteatzen dutena da, ekonomia, ez dela bakarrik moneta ekonomiak baduela ere beste ez monetarizaturiko hainbat errealidade eta espazio, zan daiteke lan lagun batekin pote bat hartzen ari naizenean eta lanean izandako gauza kontatzen dituanean, hori azkenean saneamendu prozesu bada, gero lanean ere bai bere ondorioak izango dituna, noski ondorio positiboak eta produktiboak. Baina zikloa ez dago produkzio eskala horretan, zikloa dago hemendikan, kafe hartzen duzu momentutikan hasten den produkzio batean. Orduan planteatzen dutena da, bizitza erdigunean jartzea. Azken finean, behiek esaten dutena da, gauzak baloratzeko garaian, ze azkenean ekonomiak ere gauzak baloratzeko eredu eta ideologia bat daka bere atzean, aldatu behar direla edo irauli egin behar dela sistema, eta baloratu behar dela ekonomia eta errealidade guztia orokorrean horrek bizitza sostengatzeko eta bizitza osasuntsu bat izaterako garaian duen inpaktoaren arabera. Azkenean gauza da galderak aldatzea erantzunak ere bestelakoak izateko eta gauza batzuk agerian geratzeko. Adibidez hori, galdetu beharrian zema kobratzezun, ea ze postutan zauden, ea etxian dena ondoi joan, errenta zemuz dago, galdetzen badezu, entzuna sentitzezea lanean, etxian ere gauzak iteko denbora dakatzute eta elkarrekin hitz egiteko, edo, zemuz dakazu jateko denbora emateizu? Bapatian, erantzunak ere bai aldatu iten dira, eta eskalak aldatu iten dira. Eta hori da pixka bat ere bai, beti azpiratu eta azkeneko momentuan gelditzen diren gauzak garela gu. Eta hori ere bai, ekonomia sozialetara aldatzaian, autoesplotazioa ere bai, erregulatuta kontuan izan beharreko aldagai bat da. Ze gu ez bagara zaintzen gurekiko eta gure artean, azkenean ez da bizitza duinik egongo, ez da eraldaketarik egongo errealki. Zingira izango litzateke zentzu hortan, gaur egungo ohiko hezkuntzari alternatiba bat eskaintzen dion espazio bat edo proiektu bat, ez? Sinisten degula pertsonak aurrizatetik helduaroraino daukala bere
bezitza, zentzu kakotxtartean autogestionatzeko gaitasuna, ez? Bai, bere interesak, bere grinak, bere kuriositatea, horiek azkenean potentzial importante badiala, eta hori helduaren jarreran arabera, hori autogestionatua izan daitekela beraren gatik propio, ez? Guk gauza batzuk eskainiz, noski heldu bezala, arduratik. Hemen hezkuntza jarraitzen du etxean. Hemen ez da bukatzen, hemen dia 4 ordu, 5, 6 egoten diana, baina gero etxean jarraitzen du danak. Eta dana azkenen da elkar elikatzean menasi, etxean jarraitu, berriro honea datoz, baina ez da austura bat, helburu bada austuraik ez egotea hezkuntza hortan. Ezin gira bea aurrentzako azteko gunea izateaz gain, batez ere da bertako heldu eta gurasoen azteko espazio bat, ez? Pertsona bezala azteko eta batez ere hazkuntza hortan ematen dira zailtasun gehiena proiektu hauek aurrera iteko, ez? Nik sentitzen dut eskolari alternatiba badala. Ohiko eskolari alternatiba badala. Eta garbi utziz, hortatik libre izan gait, ez galain libre gu eskola, hemengo guraso guztiok ohiko eskola batetik gatozelako, ez? Eta orduan hor motxilatik ohiko eskolako zamadian gauza asko kendu behar izan ditugulako, gure izaera akademiko hori, ez dugu nahi banaketa egotea bata edo bestean artean. Guk auto hau dugu, baina ez besteakin kritikoak garako baizik, eta batez ere da arduratu nahi dugulako gure semaren hazkuntzataz. Zentzortan implikazio hortatik, ez? Hemen gogoetatu behar duguna da, zergatik sortu den eskola, duela 200 bat urte. Eta, badira hor, erlijio arlotik sortu diren eskolak, eta gero badira, sistema kapitalistatik, merkatu jendartetik, eta merkatu jendarteak ekarri duen jendarte kapitalistatik sortu den eskola. Eskola laikoa sortu da Ipar Europan duela 200 urte, eta sortu dutenek eskola laikoa, bain zuzen, kapitalistak ziren, industria sortu eta bultzatu zuten nagusiak ziren, erabat lotuz azken finean eskolaren interesak ekonomiaren beharrei. Orduan, gure ustez funtsezkoa da sistema kapitalista honi, merkatu sistemari alternatiba bat sortzea. Bizitoki sortu ginuen ez gentozelako bat gaur egungo hezkuntza sistemarekin. Izan dadila familietan ahoak ezteko den moldea edo eskoletan den eta moldea. Eta izan dadila ohizko eskolarena konbentzionala deirezakeguna edo eskola alternatiboena. Ikusten dugu hor badirela gabeziak eta orduan elkartu gara hainbat lagunen artean beste aurrak ezteko molde bat gogoetatzeko eta praktikara eramateko. Guk aurren hezkuntza ez dugu delegatu nahi. Ez konbentzionalei, ez alternatiboei. Kolektiboki gure esku hartu nahi dugu aurren hezkuntza. Eta horren gure esku hartu nahi balin badugu, egan nahi du guk heldu bezala gogoetatu behar dugula zer transmititu nahi diegun aurrei. Eta azken finean, aurren beharrak, baina helduen beharrak ere kontutan hartzera eta iritsi gara. Eta gogoeta oso sakona eraman balin badugu hasiera batean, gogoeta klasiko bat egan dezake, pedagogiari buruz eta nahiko zentratua aurren gainean, gogoeta azken finean helduon gainerat ekarri dugu, guk kolektiboki zer dugu bizitzeko elkarren artean, arlo ekonomikoan, politikoan, kulturalan, sozialean, zer azken finean hori bizi behar dugu eta hori transmitituko dugu biziz. Ez da hezkuntzaz egiten arlo separatu bat, hezkuntza emaiten da gauza natural bat bezala, belaunaldi guzietako jendeak elkar egonez, elkar hainbat denbora pasatuz, espazio kolektibo batean. Bizitoki proiektu bezala sortu zen duela 6 urte orain, 3 urte gogoeta teoriko bat eta eraman genuen, eta 3 urteren buruan pentsatu ginen praktikarat pasatzen alginela, eta orduan bilatu ginuen horretarako espazio egoki bat, guretzat izan behar zen naturaz inguratua zen espazio bat, naturan txertatua zen espazio bat, eta baserri eder hori Goitia baserria eta topatu dugu baldintza oso egokietan, eta gaur egun 15 bat lagun gara, hemen, eta belaunaldi guzietakoak bizitokin. Gazteenak 34 hilabete ditu, eta zaharrenak 60 bat urte, azken finean guretzat funtsezkoa da espazio kolektiboetan adin guzietako jendeak egotea
ez gazteak bakarrik, edo zaharrak bakarrik, edo helduak bakarrik. Denek dakigu pikutara goazela, gaur egungo sistemarekin, ez goaz inora. Eta molde erradikalean behar dugu alternatiba bat eraiki merkatu sistemari, eta eskola da besteak beste merkatu sistemaren tresna bat, eta beraz behar diogu ere eskolari alternatiba bat eraiki. Gero eta argiago dago alternatibak eremu guztietan bilatu behar ditugula. Eta klaro, autogestio oinarri duten proiektu ez hitz egitean, gaztetxeetako lana etortzen zait burura. Azken finean gazteok urteak daramatzagu auzolanean eta autogestioan antolatzen. Ezta? Zen momentu hori non ikasketak bukatu eta herrira bueltatzen zara edo egoera hori zen, bueltatu ginen eskualdera, ez genituen ikusten alternatibak lan munduan sortzeko eta venga, joan ginen, eseri ginen mahai baten inguruan eta ze hostia egin behar dugu, ez? Azkenean hemen lan eta bizi nahi dugu, ere zegoen hori ez, fenomeno bat, non igual gelditu ginenak eta ginen hori oso argi genukan hemen bizi eta lan egin nahi dugula, ikusten genuen ere inguruko jendea emigratzen ari zela, emigratzen, geldirik, los que esto etetera, Iruñara, osea, bazten nahiko inestabilidade momentu bat. Eta hortik, ez, hutsune hortatik eta inketute hortatik, bizi eredu polit bat nahi genuen, gure eskualdean sortu genuen, hasi ginen, dako ideia edo proiektua mahai gainean jartzen da lantzen. 7 proiektu osatzen dugu denendako, Lizarra eta Lizarraldea kokatzen dugu. 7 proiektu hauek bakoitza bere autonomia ia osoa dauka, baina bertan sortzen dugu denendako sarea. Hor sartzen daia denon arteko lanketa komun bat egiten. Lakasitak aurten 10 urte betetzen ditu eta bilakaera handia izan du urte hauetan. Hasi ginen aisialdia eta kultura autogestionatzetik, eta hor egun beste esparru batzutara pasagera, beti ere balore askatzaile eta autogestioan oinarritutako proiektu bat izaten, ez? Hau izan da modu natural batean, baina kontutan harturik gaudela jende bat 10 edo 12 urte daramagula pixkat gazte mugimenduan, nahiz eta gaur egon ja ez hain gazte izan. Eta gure bizitzarengatik jungera beste behar batzuk izatera, ez? Hasieran kontzertuak, hitzaldiak eta horrelakoak antolatzen genituen, baina momentu baten ere bai, igual ikasten ginen, baina momentu baten ere bai, lanan munduan sartu ginen eta pentsatu genuena da, zergatik ganez lan munduan ere autogestioan oinarritutako proiektuak sortu, ez? Sarea osatzen dugun proiektu guztietatik osatzen da fondo komun bat. Fondo komun hortan sartzen dugu proiektu bakoitzak dauzkan etekin guztiak. Beti gelditzen da diru kopuru bat proiektu berrietan inbertitzeko edo ja dauden proiektuetan reinbertsioak egiteko, ez? Oso baliabide potente bat da gure artean sinergiak lortzen ditugula, sare bitarteko lan horretan. Hau da, baratzean ekoizten den barazkiak, gure bi jatetxeetan sukaldatzen dira. Hau da, ziklo oso hori egiten dugu. Lakasitako jende batek sortu ditu zenbait proiektu ekonomia lorrean zebiltzatenak, eta Lakasitako fisikoki bada espazio bat, bulego bat eta bilera gela bat dagoen, hortikan abiatzen da hausnarketa bat eramaten nahi gaituna edo eramaten gaituna esparru hori, ekonomia sozial eraldatzailearen esparrua lantzera, formakuntzak eginez edo lagunduz kooperatiba berriak sortzen, eta batez ere hori kontzientzia hartzen beste zerbaiten ari garela, ez garela soilik gaztetxe bat bezala funtzionatzen ari, baizik eta pausu bat eman dugula, eta gure bizitzako ahalik eta lor gehienak autogestionatu nahi ditugula kolektiboki. Nakoren helburua hasieratik izan zen eta gure postua hori izan zen, gure buruak eta kudeatzaena, gure denbora, gure dirua, hemendik kudeatzaena, eta hortan gaude. Egin duguna da
hori aukerak zabaldu. Eta nik uste dut horrelako Lakasita kopen ideiak balio dula beste gaztetxe batzuentzako, beste gazte mugimenduarentzako eta herri mugimenduarentzako oro har, pentsatzeko badaudela ohiko militantzia edo ohiko gizartea eraldatzeko tresna horiek haratago dijoazten proiektuak, ez? Daukagu kapasitate bat, beti izan gara gai antolatzeko, elkarlanean mila mobi aurrera ateratzeko, baina gertatzen dena da, ekuazio horretan beti uzten dugu alde batera bizitza edo behar pertsonalak, ez? Eta esan genuen, kauen dioz, potentzial hori daukagu, kapazak gara antolatzeko da modu sano batean, elkarlanean aritzeko, modu sano batean eta natural batean, harreman horizontaletatik abiatuta, asamblearismotik ez dakit zer. Gaztetxe ekologikak bizitzako beste eremu guztietara hedatzea. Hori da bidea. Baina ikusi bezala horrek forma asko hartu ditzake, eta ez da horren sinplea. Dualidadea, ez? Hau, nirekintza da nire kontra, ni naiz irautzaia eta bestea ez. Logika horietan kokatzen dena pixkat, ez? Txuria eta beltzatala. Eta hor, askotan, dakagu joera bat mugimendu sozialetan, edo ni behintzat izan dut, mugimendu sozialetako kide modun, ikustea, eske orain hau da bidea, eta hau egin behar dugu, eta orduan badenak horrea, eta gainontzeko guztiak ez du balio, ez? Eta askotan ze gertatzen da, ahaztu egiten zaigula, gizarte eta izateko eta bizitzeko era heterogeneoetarako alternatiba homogeneorik ez dagoela. Azken finean gertatzen direlako bestela, batzuk daude laborategi modun probatzen, egia da oso gauza erradikalak eta sistema kapitalista heteropatriarkalarekin apurtzen duten logika askotan eta praktika asko aurrera eramaten, eta hori brutala da, eta ez zaio bere balio kendu behar, baina ere, kontziente izan bar gara, badagola beste masa erraldoi bat, edo jende talde erraldoi bat, gehienak gainera hiriburuetan bizi direnak, edo ez dakatenak espazio horretarako sarbiderik. Badago beste aukera bat dela, pixkat guztia trantsizio moduan ulertzea, mientras tanto, edo bitarte horiek ere ulertzea, eta planteatzea, bazkenean ze paper egotziko diogun pertsona bati, pertsona edo talde edo eragile berrentzait, bakoitzari posizio horretan. Eta gero horre bai elkartrukeak eta egon daitezkela ere ulertzea da izan daiteke beste aukera bat. Esan beharrean ez eske zuri hau falta zaizu eta zuri besteari hau falta zaio, eta horrela maitzen baldin badugu identidaden arteko guda batean amaitu dezakegu eta zer izatetik baino nola nahi dugun hori jakitera igual aberasgarriago izan daitezke edo elkartruka handiagoak egon daitezke. Elkartu gara kooperatiba txiki baten 3 sorgin, elkarte horren barruan dauzen 3 lan ildoak dira natura hobetzea, sorkuntza gizarteratzea eta danok artista garela eta Euskal Herri sortzaile bat bultzatzea, eta aldiberian ondare soziala balorean jartzea. Geure helburua beti izan da beste hainbat lekutan ahotsik ez dutenei ahotsa ematea, eta geure kudeaketa batez ere asamblearioa eta autogestionario moduan definitzen dugu. Alabelarriak, bazkideak dira geure sustengu nagusi, 500 bat inguru alabelarri, diruz eta bestelako hainbat kontutan babesten gaituztenak, eta gero geure lana batez ere borondatezkoa izaten da. Irratian dabilen jende gehiena borondatez aritzen da. Kalaka komunikazio parekidea Ilazki eta biok sortu dugu, eta komunikazio zerbitzuak eskaintzen ditugu genero ikuspegia integratuta dutenak. Iruñeko eta Bakoitza auzoan dagoen sormen zentro bat da. Badaude bazkideak haien aizietarako erabiltzen dutenak, eta beste batzuk lantoki moduan erabiltzen dute zentroa. Santzia Rimoneta da, oinatin oindala urte bat pasatxo martxan jarri gauena, konturatu ginelako, bertan sortzen zen aberastasunan parte handi kanpora zioela edo bestela kate handien eskutan amaitzen zauela.
Bueno, Firestone fabrika berreskuratua da, nun kapitalismo eredutik kanpoa, alternatiba ezberdinak eskaintzen dituen proiektuen topaleku bezala definituko nuken. Proiektu hoin artean guria dago, altzariekin egiten deu lana, bai enkarguzko lanak eta bai altzaria birziklatu. Bueno, Hiru Damatxo hiru lagunen artean sortutako proiektu bat da, komunikazio zerbitzua eskaintzen dituena, eta gure eduki propioak ere egin nahi genituzke, ez? Kontua, guk lanean gaimiltzak hiru lagunok lanean gaimiltzan, eta gure lanak utzi genituen, nahiago genulako gure egitura propio baten baitan lanean aritu, ez? INR sortu dugun enpresa bat da, energia transizioa eramaiteko eskolegian, egia da erran lehenik Siberuan, Nafarroan eta Lapurdin. Orduan guk energia autonomia lortzeaz nahi dugu ekonomia irakor bat sortu, eta nahi dugu ere ingurumenaren aldeko ekimen sentsutun bat eraman. Lastotan kooperatiba, iniziatiba sozialeko kooperatiba bat da. Hiru emakume gaztez osatua, emakume jakintsu eta pazientzia dunak, kostatzen ari zaigulako. Gure helburua elkarbizitzaren laborategia egitea da, beraz hezkuntz integralerako kooperatiba bat sortu dugu. Gukin aldugun gauzarik txarrena be, ez da hurbilduko sistema honek, gaur egungo sistema honek, sistema kapitalista honek, egin duen gauzarik txikienera ere, ez? Sistema kapitalistak egin baldin badu zerbait da kolektibotasun oro desegin, individualismoan eta bizi gara gaur egun, eta dena dugu irabazteko kolektibotasuna berriz eraikitzea. Telma eta Luisen amaiera hori kotxean daudela eta esatutela hostia, atzera beratzen dugu polizia gogoazen aurrerak eta amaitu da, askotan garapena hori da. Ez begiratu atzera, benga aurrera eta gertatu daia gertatu beharrekoa. Eta orduan gure kabuzala hil, azkenean bai planteatzen du dikotomia hori eta bai planteatzen du errealitate bat oso hurbil dagora, eta gero eta gehiago. Ze akatzen ari gara kulturak, akatzen ari gara hori gure inguru giroak, gure buruak egunero esplotazio gora horretan ere akatzen gabiltza. Gauza errezaurik ez dago, guk daukagu gure eskuetan giltza eta gu hasi behar gara guzti hau aldatzen, ez? Ez bakira hasten gauzak eraikitzen ez dira eraikiko bakarrik, baina gu haurek egin behar dugu pentsatzen duguna, sentitzen duguna eta nahi duguna garatu eta adierazi. Nik uste alda ditzakegula uste duguna, baina gauza gehiago. Zaila da, ez da gauza erraza, baina benetan nahi baduzu, eta kontientzia badaukazu hortan, eta zure nahia badago hortan, alda. Gazte garen einean, gazte mugitua garen einean, gazte antolatuak izan garen einean, guazen ekuazio horretan, ere, behar pertsonal horiek, lan munduaren arazoak, kontradizio horiek sartzera, eta benetan sortzera alternatibak hemen bizi eta lan izateko balore horiekin antolaketan, elkarlanean, harreman horizontaletan eta beti egin izan dugun moduan.